2017ko maiatzaren 18 eguerdiko 12:00 Times Square aspaldi da esna, erlojuak markatzen du desfilaren martxa, korbatak maletinak atzera eta aurrera, Sony Coca-Cola bombardaketan, letargiz beteta Club Plaza ilunean, Richard Rojas gaztea ziztu bizian, Bronxetik Manhattan erdigunera alkohol eta drogak, volantean Alisa Elsman, askenengo alegatua, gelditu da denbora, New Yorketik Alexander Platzera, tik-tak, tik-tak berriz abian da uraniaren mekanika guztia, promestuta hilarkia zinez da minez kronoze galduna, maiten nindudu, horratz puntak markatzen du orain viniloaren melodia sintonia doinu bazatia, biraka, biraka, Big Ben espazkaia, atzera kontua hasia da, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, yeah, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, tik-tak, tik-tak gelditzerik ez da, bagoa sartzen abiadura, iargiratzea urrezko gaztelua, nork ez du maite askatasuna, nork ez du maite askatasuna, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, yeah, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu. Diruagatik saltzen dugu denbora, horrela ez bada ziegara, amodiagatik eman nuenik dena, jamenago florin zelatan, minutuak astiro doaz, lau pareten artean, San Pedroko kanpaiak bihotzean kolpeka, ashes to ashes, dust to dust, denbora ezin berreskura. Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu, yeah, Doomsday Clocken amabiak, bultzala zenbia, gizon grisak, denboraren ministerioak, estan dagindu.